Ikasleen 48,8%ak adierazi du azken urtean aurrez aurreko eskola jazarpena jasan duela, Nafarroan egindako azterketa epidemiologiko handienaren arabera. Nafarroa Europako errezeta elektronikoan sartu da foru komunitatean preskribatutako sendagaiak Europar Batasunan eskuratzeko. Nafarroko landa ingurunetako hurbileko merkataritzaren egoerari buruzko azterlan batek ondorioztatu duenez, sektorea oso feminizatua dago, 50 urtetik gorako titularrak ditu eta familia izaera du. Nafarroko gobernuak 1936ko kolpe militarraren ondoren irakaskuntza publikoan izandako errepresio errepasatzen duen liburua argitaratu ditu. Cristina Ibarrola izendatu dute larunbat eguerdien Iruñeko udaleko alkate, Unión del Pueblo Navarro alderdiko zerrendaburu. PSNek Iruñeko alkatetza eskuinen esku geratzea ahalbideratu du. Iruñeko disuasioko bederatzia parkalekuek 2487 toki eskaintzen dituzte lehenengo 24 ordutan doan aparkatzeko. Mendigoiti eta El Lago de Mendillorri ikastetxetako ikasleken Belardi, Zuaitz, Zuaiska eta Armaila Zapaldekin naturalizatutako jolastoki berria duten. Desgaitasun intelektuala duten 21 aurrek hirian barna bizikletan segurtasunez ibiltzen ikasteko udal ikastaroetan parte hartzen duten. Fernando Ambustegi da Baztango alkate berria. Pedro Mari Esarte Elizondarrak Historia de Navarra en el siglo XV y el posible asesinato de la Reina Blanca de Breus liburua argitaratu berri du. 60. Baztandarren biltzarrak badu kartela, abestia eta bideoklipa. Hezkuntza departamentuak aurkeztu du Nafarroan aurrez aurreko eskola jazarpenari eta jazarpen teknologikoari buruz bullying eta ziberbullying orain arte egin den ikerketan diena. Lehen hezkuntzako DBH-ko batxilergoko eta oinarrizko eta erdimailako lanbide heziketako 15.554 ikasleren borondatezko lagin anonimoarekin eginda ikerketa. Biktima erasotzaileetan behatzaileen prebalentziaren azterketa epidemiologikoa Maite Garigordobil Euskal Herriko Unibertsitateko Ebaluazio eta Diagnostiko Psikologikoko katedradunak egin du. 2022-2023 ikasturtean hezkuntza ziklo horietan matrikulatutako Nafarroko ikasleen lagin adierazgarri batekin. Ikastetxe publikoetan zein itunduetan foru erkidego osoan banatuta. Ikerketa agerraldi publiko batean aurkeztu da. Txostenaren ondorio garrantzitsuenen artean honako hau dago. Azken urtean, Nafarroko ikasleen 48,8%ak bullying presentzialeko edo buruz-buruko jokabide bat edo gehiago izan ditu. Fisikoa, hitzezkoa, soziala edo psikologikoa. Eta 25,2%ak azken urtean ziberbullying jokabide bat edo gehiago jasan dituela adierazitu. Laginean parte hartu duten ikasleen 63,7%ak adierazi du bullying presentzialeko edo buruz-buruko jokabide bat edo gehiago ikusi dituela. Fisikoa, hitzezkoa, soziala edo psikologikoa izan. Eta ikasle behatzaile horien 29,8%ak adierazi du biktima babestu duela gertakari horien aurrean. Aldi berean, ikestan parte hartu duten ikasleen 31,6%ak aitortu du azken urtean bullying presentzialeko jokabide bat edo gehiago egin dituela. Eta 12%ak dio ziberbullying jokabide bat edo gehiago izan dituela aldi berean. Azterketan parte hartu duten ikasleen 23,4%ak laguntza psikologikoa behar izan du ansietate, depresio, elikadura alterazio, familia arazo, errendimendu akademiko, teknologien erabilera eta abusu alkohol edo droga eta eskola jazarpenaren ondorio. Datorren ekainaren 27an, Nafarroa e-preskripzion Europako errezeta elektronikoaren programan sartuko da. Eta era horretan foru komunitateko osasun profesionalek errezeta elektronikoaren sistemarekin preskribatutako sendagaiak Europar Batasunean proiektura atxiketa dauden estatuetako farmazietan eman izango dira. Osasun bidea Nafarroko osasun zerbitzuaren osasun txartela aurkeztuta. Oraingoz e-preskripzion sistema Portugal, Kroazia, Polonia eta Finlandian erabil daiteke eta pixkanaka Batasuneko 25 herrialdetan ezartzen joango da.
Prozesua 2025 urtearen amaiera aldera amaitzea aurre ikusten da. Programak Europako historia klinikoaren sistema osatzen du. Nafarroa maiatzean sartu zen sisteman eta horren bitartez batasuneko herritarren osasun datuetarako elkarriko sarbidea bermatzea da. Estatukidetako lurraldetan behar izan dezaketen osasun arretan. Era berean, Europako errezeta elektronikoaren sistemak elkarrikotasuna eskaintzen du botikak ematerakoan, beraz, beste estatu batzuetako herritarrek sendagaia jaso ahal izango dituzte Nafarroko farmazietan. Nafarroko landa inguruneko saltokien titularren erdia baino gehiago emakumeak dira. 50 urte baino gehiago dituzte eta elikaduraren eta modaren sektorean aritzen dira nagusiki. Nafarroko gobernuak turismoko zuzendaritza nagusiaren bidez egindako ikerketa baten arabera. Lana Nafarroko landa merkataritza dinamizatzeko zerbitzu sarearekin lankidetzan gauzatu da. Nafarroko landa ingurunetako hurbileko merkataritzaren egoera izeneko dokumentuak koiunturazko informazioa jasotzen du eta Nafarroko Foru Erkidegoko landa ingurunetako hurbileko merkataritzaren egoerara hurbiltzeko lehen hurbilketa da. Azterketa hori 2023 urtearen hasieran egin zen eta garrantzitsua da sektore hori behar bezala monitorizatzeko beharra. Horretarako zenbait koiuntura adierazle zehaztu behar dira, sektorearen bilakaeraren jarraipen egiteko eta haren lehiakortasuna hobetzeko, ekintzak implementatzeko beharrezkoak direnak. Egokia da jarraipen hori orain ezartzea izan ere hurbileko merkataritza etapa erabakigarri baten dago eta horrek zehaztuko du koronavirusaren pandemiaren ondoren sektoreak izan duen azken susperraldi maila, bai eta egungo krisi ekonomiko inflazionistari aurre egitean izandako arrakasta edo porrota ere. Erronka larrienetako batzuk gainditzearekin edo ez gainditzearekin batera. Digitalizazio falta, iraunkortasun eskasa, lehiakortasun galera eta belaunaldi errelebuko edo asoziazionismoko dinamika iraunkorrak ezartzeko zailtasuna. Foru Gobernuak herritarrekiko harremanetako departamentuaren memoriaren Nafarroko Institutuaren bitartez el proceso de depuración de la enseñanza pública en Navarra 1936-1976 liburua argitaratu du. 1936ko gerra zibilian eta frankismoaren garaian irakasle jasandako errepresioaren bilakaera eta 407 personari eragin ziena aztertzen duen lana. Reyes Berruezo Albenize, Juan José Casanovas, Landibarrek eta Francisco Javier Ema Fernandezek idatzi dute liburua eta 385 orrialdetan hezkuntzako batzorde nagusiak kolpe militarraren hasieran sortutako organismoak irakasle guztiei, irakasletatik hasi eta institutuko, irakasleen eskola normaleko eta hezkuntza ikuskaritzako irakasletaraino egindako errepresio prozesua errepasatzen du. Herritarrekiko harremanetako kontseilariak jakin zuen 2015ean memoriaren politika publikoak abian jarri zirenetik irakasle errepresialiatuak errekonozimendua merezi zuela. Izan ere hurrengo urtean omenaldi bat antolatu zuen, hitzaldi batzuekin batera. Hitzaldi horietan Reyes Berruezo berak parte hartu zuen eta gaur aurkezten den liburu hontan garatzen denaren ildo nagusiak erakutsi zituen. Esan bezala, 407 irakasleak jasan zituzten hainbat urtez kargugabetzeak, enplegu eta soldata etetea, leku aldaketak eta presioak. Errepresio praktika gogorragoak ere jasan zituzten ala nola espetxe zigorrak, ondasuna konfiskatzea, erantzukizun politikoak eta hilketak. Argitalpenak liburu honek 500 ale ditu eta 18 euroren truke saltzen dira. Nafarroko gobernuaren argitalpen funtseko liburu dendan daude eskuragarri Navas de Tolosa kalea 21. zenbakian Iruñan, eta gainerako liburu dendetan ere banatzeko prozesuan dago. Cristina Ibarrola izendatu zuten larunbat eguerdian Iruñako udaleko alkate Unión del Pueblo Navarro zerrendaburu. Maiatzaren 28ko udala hauteskundetan boto gehien lortu zituen zerrenda. Zinegotzi bakar batek ere ez du botoen gehiengoa lortu. Ibarrolak bere taldeko 9 zinegotzien eta PPko bien botoak batu ditu. Bertzalde Joseba Asironek 11 boto lortu ditu. 8 zinegotzienak geroa bairen 2 boto ez
eta Contigo Navarra boto batez gain. Halaber, PSN-eren bost boto xuri erregistratu dira. Ondoren, kalean bi hitzordu izan dira, bata UPNek udaletxearen aintzinean deitutakoa non irabaziarren 50 bat lagun ez zeuden eta bertzea San Francisco Plaza non EH Bilduko jarraitzailek ekitaldi bat antolatu duten. Oihurik handienak Elma Sainzek jaso ditu, berak begirada lurretik altxatu gabe zijoan bitartean. Badakit gaurkoa ez dela erraza irensteko, ez da, badakit, gogorra dela ikustea nola eskuina jabetu den udal batetaz eta gainera nola egin duen gutxiengoan, ez minorian egonik, horrek mina handia min berezia sortarazten du, baina gaur ez dugu erakutsi behar tristezia puntu bakar bat erez. Eta esango dizuet, zergatik, zanuen, hauteskunde gauean, baina nik uste dut hau imprimatu eta jarri beharko genukeen markatua horma guztietan. Ezta, 2015ean, ia 17.000 bozka jaso genituen. Ia, etzen iritsi 17.000 botura. 2019ean, 4 urtez udal gobernuan egon eta bero, eta gero sekulako jauzia eman genuen, 9.000 botu gehiago, eta plantatu ginen 26.700. Eta behin honetan, 2023an, beste 1.000 eta piku botu gehiago lortu dugu, abstentzioa eta parte hartzea txikiagoa izan denean. Geu izan gara gora egin duen partidu bakarra. Gainerako partidu guztiek galdu dituzte botuak. Guk berriro ere irabazi. Beste behin ere. Geratu gara, bakarrik faltatu zaizkigu 700 botu 9. zinegotzia eskuratzeko. 700 botu besterik ez. Eta 2008 besterik ez izateko lehen indarra. Urrengoetan badakizuen nundik etorriko diren botu horiek, ezta? Falta zaizkigun botuak nundik etorriko diren badakizu, ezta? Orain justu, Karrik asko azier. Orain hain zuzen ere, hori ez, oztopatzen aldaketa oztopatu nahi dutenen aldetik. Iruñak Debalde aparkatzeko 2.486 toki ditu hiriko disuasioko 9 aparkalekuetan. Instalazio horiek lehenengo 24 ordutan Debalde aparkatzeko aukera eskaintzen dute eta horrela milaka ibilgailuren zirkulazioa saihesten dute hiriaren erdigunean. Disuasioko aparkalekuen sarearen helburua da epe luzera hiriko sarrera guztietara iristea, izan ere egungo aparkaleku plazak eta aparkaleku arautuak ez dira nahikoa eskualdetik eta auzoetatik iristen den trafikoa hartzeko. Gaur egun auzo hauetan daude plazak, Mendebaldean 583 plaza, Arrosadian 214, Sanduzelaien 108, Milagrosa Motxuelo 158, Milagrosa Blas de la Serna 136, Milagrosa Ultzama Errekoan 230, Trinitarios batean 609, Trinitarios bian, Biurdana 188. Eta Arrotxapea Kaputxinosen 250. Azken 250 plaza horiek datorren hilabetera arte ez dira erabilgarri egonen, estalki fotovoltaikoa jartzeko lanak egiten ari baitira. Disuasioko aparkalekuak txandakatzea ahalbidetzeko espaziotzat hartzen dira eta segurtasun eta argiztapen bermeak dituzte. Autobus geralekuetatik eta oinezkoendako ibilbideetatik hurbil daude eta hala eremuak intermodalak dira. Herritarrak ibilgailuz sartzen dira eta beste garraiobide jasangarrigo batera aldatzen dira. Jada amaitu dira Mendigoiti eta Elago de Mendillorri ikastetxetako jolastokian naturalizatzeko lanak. Esku hartze horri esker orain ikaslek aisialdirako eta divulgaziorako sortutako zuhaiztia duen belardiaz, parterre biribilez eta eskaiez gozatzen aldute. Gainera hormigoizko armailak eraiki dira zapalda gisa, berdegunen eta kirol anitzerako pisten arteko transizio elementu gisa balio dutenak. Kota aldea, Batkakotx 45 metrokoa baita.
Pistetako plataformen arteko maila ezberdintasuna eremuetako zabalera guztian irekita dauden eskalera batzukin konpondu da. Lan horiek bi ikastetxetako eskola komunitaten eskaria ziren, aisialdirako zein hezkuntza divulgaziorako eta ingurumen sensibilizaziorako balio alduen espazio bat sortzeko. Horrela bada, erraz mantentzen alden eta neurri handi baten naturalizatua dagoen belardi natural bat sortu da. Ez du ureztatzerik behar eta eskuz segatzen da. Eremu horretan 30 bat zuhaitz landatu dira eta beste 2 hormigoizko eta drenatzaile den pistaren jarraian dagoen lurzoruan. Zuhaitzak koloretsuak dira, udazkenean, udaberrian loratzean dira eta frutu usaintxoak dituzte. Inguruan zuhaixkak dituzten eta diametro ezberdinetako diren parterreak paratu dira, bai eta egurrezko aur jolas multzo bat ere. Lanek 159.530 euroko aurrekontu izan dute, eta Erki Construcción Sostenible SL enpresak egin ditu. Desgaitasun intelektuala duten 20 haur bizikletan ibiltzen ikasteko eta hirigunean barna segurtasunez zirkulatzeko gaitasuna pixkanaka lortzeko esperientzi pilotu hortan prestakuntza jasotzen ari dira. Parte hartzaileak de espazio elkarteko kideak dira. Elkarteak desgaitasun intelektuala duten personak haien senideak eta lagunak biltzen ditu. Haiendako aizia inklusiboko aukerak sortzeko beharraren inguruan. 5 eta 19 urte bitarte dituzte eta bizikletan egiten dituzten joan etorrietan trebetasuna eta autonomia irabazteko prestatzen dira. Prestakuntza gainera parte hartzaileen eta beren seniden jarduera fisikoaren eta osasunaren alde egiten du. Ikastaroek elkarteak bizikletaren erabilerari lotutako jarduerak antolatzea sustatzen baitute. Hala nola, naturara, taldekako irteerak eginez. Iruñeko udalak bere gain hartu ditu ikastaro emateko gastuak, prestakuntzan adituak diren eta persona guztien tratuan sensibilitatea eta esperientzia duten personak kontratatuz. Parte hartzaile batzuk ez dute bizikletarik eta Iruñeko udalak bizikleta eman die prestakuntza jarduera egin ahal izateko. Elkartea arduratu da familiei informazio emateaz eta ikastaro egiteko tokia jartzeaz. Zeinak erabiltzaileek behar dituzten segurtasun eta lasaitasun baldintzak betetzen baitu. Zehazki Iruñako apaiztegiak dituen kanpo eta kirol espazioak non elkarteak egoitza baitu. Pedro María Esarte, Elizondarrak, Historia de Navarra en el siglo XV y el posible asesinato de la reina Blanca de Breus liburua argitaratu berri du. 1978 eta 2001 urteen bitartean, Nafarroko Artxibo Orokorrean egindako ikerketen emaitza da liburu hau, eta urteetan Nafarroko monarkiari buruz kontatutako historia begirada kritikoz gezurtatzen du. Zehazki, Hebreus Trastamara dinastiaren inguruan. Aurtengo Baztandarren biltzarrerako hilabete bat falta denean, Baztandarren biltzarra antolatzez arduratzen den elkarteko kidek kartela, abestia eta bideoklipa aurkeztu duten. Erakunde berritxoa ilusioz eta gogoz agertu zen. Uztailaren 16an ospatuko da abesta honen 60. urteurrena eta horregatik abesti bat eta bideoklip bat egiteko aukera aprobetxatu nahi izan dute. Gaurko hazia etziko bizia lelopean. Orain dela 60 urte landutako hazia gaur egun ere bizirik dirauen landare emankor eta eder bihurtu delako ideia nabarmendu nahi izan dute. Euskara, auzolana eta elkartasuna oinarri hartuta urtez urte Baztandarren biltzarra egiten jarraitu da. Aurten atzera begiratu, iraganari balio eman eta aldi berean etorkizunari begira lanean jarraitu nahi izan dute. Pello Fagoaga gazte erratzuarrak diseinatu du 2023ko Baztandarren biltzarra iragartzen duen kartela. Diseinatzailearen asmoa, zaharra eta berria nahastea izan da. Elementu tradizionalak elkartuz baina ukitu moderno emanez. Aurtengo beste berrikuntzetako bat abesti bat eta bideoklip bat sortzea izan da. Jon Mayordomo arduratu da Asier Larretxea poetaren letrari musika jartzeaz. Gainera, Josu Erbiti Zabaleta perkusioan, Jokin Barriola eskubide basuan, Asier Kapon Muñoz akordeoian, Asier Azurmendi Gaztelumendi trompetan, Pello Etxebeste Zaias tromboian eta Katxalin
Arizmendia Anduezaren ahotsean aritu dira. Grabaketa, nahasketa eta masterizazioa Josu Erbitizabaletak egin ditu. Bideoklipari dagokionez Garzainen eta Elizondon grabatu da Diego Azanza Santzen zuzendaritzapean eta Asier Burgete Rubio, Jon Zubiaga Barrena, Oñat Razkingoni, Urko López González, Mariano Iribarren Irigoyen, Isabel Aleman Irungarai eta Jone Larralde Kordobaren parte hartzearekin. Bideoklipean maiordomok azaldu duenez, Baztandarren biltzarraren balioak transmititu nahi zituzten euskara, auzolana eta persona guztientzako festa inklusibo eta segurua. Maiburuek sukeldera. Etziko bizia.